Pirinioa ez da edozein leku. Lan egin, ekin, pentsatu, sortu, gozatu, bizi den lekua da. Pirinioan enpresak daude. Jende gutxi, baina zerbitzu gehienak. Pirinioan denok elkar ezagutzen dugu. Laguntza eta osasun zerbitzuak era pertsonalizatuan ematen dira. Gu Pirinioak lurraldea elkartu nahi du, landa inguruneari balioa emateko. Ez dut hitzik. Zoragarri. Esan dezaket, asko zobe bizi naizela hemen. Pirineo, tu oportunidad. Pirinioa, zure aukera. Plan Reactivar Navarra. Nafarroa suspertu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.